Zer da Open Data? Open Data datu irekien ataria da. Eta tresna honekin, herritarren esku uzten ditugu kudeatzen ditugun datu publikoak, gardentasuna, efizientzia, herritarren partaidetza eta garapen ekonomikoa sustatzeko filosofiari jarraiki. Nork erabil dezake Open Data? Edozein pertsonak, erakundek edo enpresak. Informazio hori erabil daiteke, kontsulta soiletarako, informazioa datu berriekin aberasteko, aplikazioak eta zerbitzuak sortzeko, eta negozio berriak sortzeko. Ze datu topa ditzakegu Getxo Open Data atarian. Honako hauei buruzko datuak topa ditzakegu. Udal kartografia, saltokiak, demografia eta biztanleria, kontratazioa, lurraldea eta elementu geokokatuak eta ibilgailuak. Fitxategiak, doakoak eta murrizketarik gabeak dira. Hainbat formatu elektronikotan erakusten dira. Zerbitzu berriak eta aplikazioak garatzeko, dokumentuak egiteko edo administrazioarekin efizientzia hobetzeko. Lagundu Getxo hobetzen.